Egunon eta eskerrik asko etortzeagatik. Susanak esan duen bezala, ideia hemendi sortu zen eta hemen aurkezten dugu Ester Ferrer eta denboraren liburua. Guretzat beti pozgarria da, naiz eta nerbioak egon eta beren dena prest dagoen horrelako egunak, liburu bat aurkezteko aukera ematen digulako. Baina baita berezia da, oraingo honetan ez da Ester Ferrer eta denbora liburu bakarra, baizik eta bilduma bat dator atzetik. Igual atzean joko dut eta historia pizkei kontatuko dut. Aintzane Usandizaga ezaguna zen etxean, Pamielan, Etxepare saria irabazi zuelako 2019an, ezta? Eta, Etxepare sariak oso sari polita dira, Pamielan barruan, eta Mimo Ondiz lan egiten dugu egilekin. Eta horti, ja konfiantza geneukan. Eta, aurkeztu zigunean ideia, ze ideia zen, bilduma bat, Susanak esan duen bezala, hemen esposaketa dagoela, pozik hartu genuen ideia. Egia zen, artistak, emakumeak, emakumeen artean, belaunaldi desberdina genen artistak, lotzen bildumaren ezaugarria hoize da, lotzea, oraingo sortzaileak eta lehengo sortzaileak. Eta ezin genuen egin liburu bat errez, soila, ez dakit nola esan ez, bilatu behar genuen artelana. Eta nik uste dute oso ondo ikusiko duzue gero liburua, oso ondo erreflejatuta dagoela lana. Hortarako laguntzaileak izan ditugu, edo lagunak, Kalandraka argitaletxekoak. Han ere, bi emakume, hemen bezala, garazi, emakume osatutako taldea gara. Eta han ere Kalandrakan Manuela Rodríguez eta Maku Fontario egon dira. Esan dut, Aintzane testua, Aintzanek ezagutzen genuen eta pentsatzen genuen ondo egingo zuela, eta aran ere oso ondo egin du, nire ustez oso irudi politak eta Ester Ferreren lana oso ondo kokatuta. Eta, esateko zerbait gehiago, aipatu dugu haur literatura. Berez, albunak beti lotzen dira haur literaturarekin. Baina album hau nik uste du disfrutatzeko dela, belaunaldi desberdinak lotzeko esan dudan bezala, baina bai helduentzako liburu badela, ez aurrentzako. Aurrak segurazki, helduekin disfrutatuko dute edo ilustrazioekin disfrutatuko dute, baina helduentzako liburu ederra da. Eta, hemen Aintzane eta Aran eta Garazi, berez, beraien hitzak entzungo ditugu. Mila esker. Oso ondo, eskarrik asko, pasako diot hitza orain Garaziri, dena ondo di joan. Barkatu, nik hitz egingo dut, Garazik bukaeran zerbait esango du, arazo tekniko txiki batzu dauzkalako mikrofonoarekin. Gure alditik esatea sentitzen degula asko azken momentuan aurrez aurre ezin egotea, baina COVID positibo batengatik isolatuta geratu gara. Hala ere, presente egon nahi genuen guretzako ere bai oso egun berezia dalako, Pamielari proposatu genion proiektu hau aurrera atera delako eta lehenengo alez zoragarri hau aurkezteko aukera daukagulako, ez? Bagara saia sortu zen Garazitan nire buruan, ginen bagara erakusketan lanean ari ginelarik eta horregaitik ere oso pozik gaude Santelmon aurkezpen hau egiteagatik. Hain zuzen, emakume guzti horien lana ezagutzeko aukera izan genuenean, noski Ester Ferrerena bai ezaguna genuen, baina beste emakume askorena ez, konturatu ginen erakusketa egiteaz gain, oso gauza importanteetzat hartzen genuena, beharrezkoa zela ere iraunkorragoa izango zen beste euskarri batzuk ere bilatzea. Eta oso inportantea zela batez ere aurren munduan emakume artisten lana normalizatzea eta naturalizatzea, ez? Umeak has daitezela Ester Ferrer zein den ezagutuz eta bere lana maitatuz eta gozatuz, ez? Eta horretarako halako sail bat beharrezkoa zela uste genuen, eta horregaitik gizartea ikerketa taldearen laguntzaz proiektua martxa jarri genuen Pamielari eskainita.
lehenengo artista Ester Ferrer izatea erabaki genuen, hiriarekin lotura berezia duelako, erakusketan ere presente zegoelako eta guretzako erreferente bat delako. Eta pentsatu genuen Aintzane Eushandizaga eta Aran Santa Maria egile oso aproposak izango zirela. Aintzanek ere artearen historia ikasi du eta asko gustatzen zaio artea ondo dakigu eta Aranen lana iruditzen zitzaigun oso aproposa Ester Ferrer berrinterpretatzeko. Orduan, bueno, beste gabe, Garazik bai esango duela zerbaitxo, naiz eta igual oso ondo ez entzun, baina guretzako izugarrizko ilusioa da, ez bakarrik liburu hau, baizik eta sail hau aurkeztea, eta, bueno, hurrengo zenbakiak laster etorriko direlakoan, espero dezagun aurkezpen gehiago izango ditugula laster. Eta Garazik hitz pare bat. Bai, kaixo, eskerrik asko, ez dakitu entzuten den, arazoak daudelako nire mikrofonarekin. Besterik gabe izan baita ere ilusio handia egiten diguna bioi. Eta, apunte txiki bat egiteko genuke argunen inguruan, hauek, egiterako garaian gure bai artistuak ezagutatzen zela, baina ez bere biografiarekin. Garazi, gaizki entzuten dugu. Hemen dut. Oso, no. Vale, esango dut esaldi batean Garazik esango zuena. Beste gabe azpimarratzea, bai eskatzen diegula egilei eta guretzako importantea dela, ez izatea liburu biografikoak. Hau da, ez izatea Ester Ferrerren bizitza, baizik Ester Ferrerren lana eta kontzeptuetatik abiatutako liburu bat. Eta hori bai izango dela saila guztian mantendu nahi dugun zerbait. Ez izatea artisten biografiak, baizik eta artisten lanak eta kontzeptuak garatzen dituzten liburuak. Eta horrekin, dena esan da mila esker. Oso ondo, eskerrik asko biei eta orain pasako diogu hitza Aintzaneri. Bueno, egunon, eta mila esker hurbiltzeagatikan liburu honen aurkezpenera. Ni pixka bat hitz egingo dizuet, liburu hau sortzearen prozesu hori nola izan dan, ez? Ja, hemen aipatu dan bezala, Garazi eta Izeak bazuten ideia zoragarri hau Euskal Emakume artistak ezagutzera emateko bilduma bat egiteko, eta, kontatu zidatenean, erabat baietz preste egongo nintzakela esan nien, eta Pamielara jo genuen, eta hortik abiatu zen, ez? Bai hori da hitz egin genuen, nik opari bat bezala jaso nun proposamen hau, baino baita ere erronka handi bat bezala, ez? Batetik, bilduma baten lehen liburua zalako, eta horrek eskatzezun, berek aipatu bezala, ez? Tonu bat, ikuspegi bat ezartzea, oso argi zeukaten eta ni ere erabat ados negoen biografikoa baino lanean oinarritzea nahi genuela, eta lan hortatik abiatuta, ez? Artistaren lengoia piktorikotik, unibertso kontzeptualetik abiatuta, fikzio bat edo ipuin bat sortzea, zan asmoa, ez zan asmo txikia, baina, bai ederra, ez? Eta gero erronka ere Ester Ferrerren inguruan izatea, ze, asko gustatzen zaigun artista bada, erreferente bada, eta, nahi genuen benetan hartu opari hau ardurarekin, ez? Naiz eta asko disfrutatu dugun bidean. Lehenengo urratsa izan zen bere lanean murgiltzea, ez? Lehenagotik ere ezagutze genuen, baina, bere lanak ikusi, berari buruz irakurri, bere elkarrizketak entzun, beti da plazer izugarri bat Ester Ferrerren edozein elkarrizketa entzutea, asko edo irakurtzea, asko gomendatzen dudan zerbait, eta hari mutur bat itirak hasi behar zen, eta ikusi nituen hainbat elementu errepikatzen zirenak bere lanean, ez? Eta horietako bat denbora zen. Are gehiago esango nuke, bere lanean errepikatzen diren beste hainbat elementu ere denboraren inguruan nolabait mugitzen direla iruditzen zait, ez? Performantza bera da azkenean, gorputz baten presentzia, espazio jakin batean, denbora jakin batean, artearen historiaren inguruko hausnarketa egiten duten obra asko ere dauzka, denbora historikoarena, eta denbora zuzenean galdetzen duten edo hausnartzen duten obrak ere badauzka Esterrek. Orduan, erabaki nuen denboratik abiatzea. Gai zaila da, baina mamitsua ere bai, ez? Eta beti album ilustratu ez hitz egitean, aipatu dugun bezala, umeengan pentsatzen dugu, uste dut umeentzako oso egokiak direla, baina, album ilustratu zalea den heldu bezala, nik ere Carmene bezala pentsatzen dut,
ez duela adinik, ez? Azkenean denok gozatu dezakegun zerbait dela. Baina aurrengan pentsatzen nuen, ez? Umeek badakite ja adin batetik aurrera, beraien egunerokoa, beraien bizitza, egunetan, orduetan, hilabeteetan antolatzen dela, nahiz ez zuten oraindik oso ondo ulertzen, ez? Zerdian 3 hilabete, o zerdian 4 egun, o 2 ordu. Eta ideia hori interesgarria iruditu zitzaidan. Eta pentsatu nuen gainera, helduok pentsatzen dugula, badakigula zer dan denbora, baino kentzen badizkiogu traje horiek, egutegienak, ordularienak, guk ere ez dakigula zer den, ez? Denbora zer dan galdetzen badegu hola modu zabal batean, da galdera bat oso handia, bertigoa ematen duten horietakoa, Esther Ferrerrek berak bere performance batean galdetzen zuenen bezala, zer da infinitoa, ez? Galdera horiek eragiten dute olako zorabio bat, ez? Orduan, iruditzen zitzaidan horri tiraka jolasetik egin zitekeela istorio bat. Eta jolasa iruditzen zait beste ezinbesteko puntu bat, batetik Esther Ferrerren lanaz hitz egiteko, jolasa ulertuta modurik beteenean, hau da, bizitza ulertzeko, gauzengana hurbiltzeko beste modu batera ikusteko, ez? Kezkatzen gaituzten gauza horiek, ulertzen zitugun gauza horiek, eta umeek ere horrelaxe harremanatzen dira munduarekin, eta helduok ere bai, eta uste dut sorkuntzan aritzen geranok jolasa guretzako ezinbestekoa dela. Orduan, liburua honek ere denboraren gai hartzen du, baino jolasetik, ez? Eta batetikan historia bera jolas bat da, ez? Da fikziozko Esther Ferrer bat, denbora harrapatu nahi duena bere nahiera moldatzeko. Eta harrapatu alizateko plan bat sortzen du, 4 planeko plan bat. Eta hortik abiatzen da historia. Gero ikusiko dugu lortzen duen ala ez. Eta guk ere liburu hau sortzerakoan jolas egin dugula iruditzen zait, hitzekin, irudiekin. Eta, beste barne jolas bat da, nik uste, Esther Ferrerren lana ezagutzen dutenek, hainbat keinu aurkituko dituztela liburuan zehar, bere lanenak, bere kontzeptuenak, eta espero dut ezagutzen dutenek, historioaz disfrutatzea, irudiez disfrutatzea, eta aukera bat izatea haientzat, Esther Ferrerren lanera hurbiltzeko benetan merezi duen zerbait dalako. Orduan, nik pixka bat historioaren ezurdura jarri nuen, eta gero Aranekin elkarrizketan, bere irudiekin, historioa sortzen joan zen. Eta Arani utziko diot, orain hitza. Egunon, helenengo. Eta, pixkat, Aintzanek markatu zian, hola ez, historia, baina ni berekin batea ere, historia horrekin batea zinitzen, Esterren gauzak begiratzen, eta, nahi Esterren gauzetatik, asko gustatzen zait maketakin egiten ditun gauzak, nola hartzen duen ari bat eta espazio bat nola betetzen duen, ez? Pixkat, da gorputza nola erabiltzen neurtzeko ere bai, performance hori orain eta hemen, ez? Asko dago gorputzetik, nire ustez bere lanian, eta ari horrekin hasi nintzen. Pixkat, liburua jarraituko ez, pixkat erreixo esplikatzeko, ez? Irudiak egite ditugunak hitzez zaiete zaigu esplikatzea. Jakindet alkandora deitze zaiola honei, oso graziosua irutu zitzaidan, eta kenu ingo jot, pixkat barrotik ikusteko. Ikuste dezuenez, ari hori hartu nuen, ez? Maketako ari hori erabiltzen duna, eta bestalde batetik, garuna. Gorputzan anatomiako liburu bat hartu nun, eta hor pentsatu nun, behar ditut elementu batzuk hor nahazteko gero, ez? Nire lana asko izaten da, edo azkenengo egin izan dut, artisten kataloguak hartu, moztu eta berriro eraiki, eta guaingo hontan, da lehenengo aldiz iteetena olako histori bat, eta guaingo hontan inber nun bestera batea, orduan, bilatu behar nituen elementuak eskaneatzeko eta gero montatzeko bestera batean. Orduan, arila, izan zen, etzako hola esan duen, arila itiraka eta arila. Eta, bea intelektual moduan, eta gero hemen, Aintzane hasi izan nahen idea filosofiko hoiekin, galdera hoiek zein dira, askotan ez,
jartze ganean gauian izarrai beira eta ze handia dan, edo zeiten daun hemen, da, ez, pixkat nik uste umeek ere jartzen baitugu gau ez izarrai beira eta galaxiai beira, bada pixkat, ez, bueno, nahi nun pixkat hor Ester jarri galdera hoiekin, ez? Eta orduan izan da, pixkat, erabili ditut planetak, gorputza eta bere gauzak, aulkilak, noiz, eta galdera hoiek, ez? Zein da lehenago, arrautza edo oiua, holako galdera filosofiko umeekin ere asko jolasten dana, eta askotan umeetan gehiago pentsatzen ditunak, ez da? Monja jamon hitzoien jolasak, eta Esterrei ere asko gustatzen zaizkio holako gauzak, ez da? Esaldiak, esaten dian gauzak. Eta, bueno, pixkat, jo naiz elementuak hartzen eta jolasten. Orduan, ikuste zuenez, igual ez da zu ikusten, baina, bueno, izan da dana kolaz moduan, zatika, ez, bere gauzak, eta baita ere nola ez, nahi gustatzen zaizkiten gauzak. Zer nik egiteet kolaxa, liburu honen polita da, Esterrei keinu handi bat itia ez, eta Esterrei bizitza bat ere omenaldi moduan, bere familiaren hemen dago ez, eta nik uste oso unkigarria dela hori. Norbait ja, 84 urtekin zenba lan indun ez, eta hori ikustia, hori ederra da ez. Eta bestetik, nire kasuan, nire lana ere hemen dago. Eta orduan da, niretzako ere laguntza bat lanian jarraitzeko, ez? Nik alguna ilustratuak ez ditut egiten, arte egiten dut, baina zaila da gure bidea, ez? Enkargoa behar ditugu, eta orduan niretzat ere izan da, nik ere jartzia gauzak. Bueno, hola pixka rebindikatibo jarri naiz, baina... Bueno, elementuak, badao oilua eta arrautza, eta badao luma, eta luma aintzane da, kasu honetan. Badago Ester, neurtzen, neurrian kontua, badao garuna, eta garunan barruan ideiak daude, ez? Daude zenbakiak, berari hainbeste gustatzen zaizkionak, hemen esan deuna nola espazioa betetzen duen ari batekin, eta hemen kaosa. Ez dakit ikuste zuen, baina, bueno, da pixkat nahi ere balio dit esplikatzeko nire lana, ez? Gorputzan zatilekin, bea feminismotik, ez? Eta, bueno, uniberso hori bere buruan barruan sartuta. Nola gorputzen barruan beste uniberso bat daukagun, ez? Hain komplexua. Bueno, eta pixkat gehiegi luzatzen nahi baina naiz, bukaera izango litzake bea berriro galderak iten, baina planetak hartu ditu eta performance bat egin du, ez? Eta hortxe bukatzen da. Berriro alkandora jarriko diot, eta dotore gehatukoa. Mila esker, nire aldetik.